ikusten diazue gailu batekin nagoela eta beraz honezkero asmatuko zenuten nire asmoa bideo honetan dela guk hemen Lumion sortu ditugun eduki eta jarduera guztiak gure ikasleen esku nola jartzen ditugun eta gero ere gure ikasleek hoiekin nola lan egiten duten ikustea. Bai, lehenik eta behin garbi utzi nahi dut, ni hemen Smartboard MX panelarekin ari naizela lanean, baina benetan hemen dauzkagun edukiak nik panelari konektatu diodan nire ordenagailutikan ari naizela. Baina Smartboard MX panelek aukera ematen dutela zuzenean eta beste inongo gailurik konektatu gabe, arbela erabilita ikasgai eta eduki guzti hauek sortu, jarduerak ere sortu eta ikasleen esku jartzeko aukera ere ematen dutela, esan bezala, inongo beste gailurik erabili gabe. Bestetik, gogoratzen zate, aurreko bideo guztietan eduki mota ezberdinak gehitzen jungeala, oinarrian gure ikasgaiaren oinarria euskal kantuak ziren, baina aukera ezberdinak ikusteko, matematikako materialeak eta horrelakoak ere sartu ditugu, eta denak, horatu zaitezte, horri ezberdinetan dauzkagu, eta lehenengo aukera ikusteko, nolabaiteko ideia jasa edo mapa mentalak egiteko txantilloi hau erabili nun, eta hau, oraintxe bertan, noski, nik pantailan erakutsi dezaket, baina nire ikasleen gailuetara helarazteko nola egin beharko genuke, hemen ezkerretara daukagun bi lagunen ikonoa daukan elementu horren bitartez, lortuko nuke pantaila honetara iristea, eta hemen ikusi 3 aukera dauzkagula. Alde batetik, hori individualki banatu dezaket, hau da, nire ikasle bakoitzak horren kopia bat jasoko du, baina bakoitzak berea, bestela ere egin dezaket konektatzen diren ikasle guztien artean taldeak sortu eta talde bakoitzari horrelako kopia bat helarazi eta talde lana egin dezaten albidetu. Bai, nik hori ez dut egingo, ze ikasle bakarra konektatuko dut eta ikasle bakarrarekin ezingo da inongo talderik egin. Eta azkeneko aukera izango litzake talde osoarentzako, gela osoarentzako arbel zuria sortzea eta denek elementu berdinaren gainean lan egitea. Zan bezala, nik individuala sortuko dut, kargatu egingo du, eta hementxe zehazten du nire ikasleek zer egin behar duten ona konektatzeko. Bai, beren gailuak QR kode irakurlea baldin badauka, orduan honen bitartez egin dezakete, edo bestela ohikoena izaten da, beraiek beren gailuetan interneteko nabigatzailea hartu eta hellosmart.com helbidera joatea. Nerean honezkero, helbide horretan dago, eta zehaztu behar dena da, nire ikasgelaren edo nire ikasgaiaren kodea. Nire kasuan 662-754, eta izena ere zehaztu behar da, ikasle bakoitzak bere izena jarri beharko luke, beste aukera bat da baita ere Lumion izena ematea eta beraien kontuarekin, bai gogoratu, bai Googleeko edo bai Microsofteko kontuekin erregistratu edo logeatu liteke, beraz ez lukete izenik jarri beharko, baina nire kasuan gonbidatu gisa sartuko naiz, eta behin sartuta nagoenean, hemen azalduko zait, honezkeo ikasle bat konektatuta badaukadala. Bai, horrek esan nahi du nire ikasgaiarekin ikasle bat honezkero konektatua dagoela eta zuzenean ikusi nire ikasleari azaltze zaio bere gailuan jarduera hau martxan jarri dezakela. Eta martxan jarte baldin badu, azalduko zaio kargatzen duenean, gure horria azalduko zaio eta bertan berak nahi duena idatzi edo jartzeko aukera dauka. Nire ikasle honek erdiko borobilean olako zirriborro bat egingo du, baina testua idatzi dezake, edo aukeratu nahi duena, nik hau itxi egingo dut, eta ikustazue nola hemen agertzen zaizkit nire konektatuta dauden ikasle guztien, edo horrela balitz talde guztien izenak, eta ari sakatuta haren jarduera ikusiko nuke. Bai, modu honetan, nik nire ikasle bakoitzak edo nire ikasle talde bakoitzak zer egiten duen ikusteko aukera eskaintzen dit honek. Bai,
Pasako naiz beste horri batera, begiratu honezkero horri honetan jarduera bat partekatu dedala eta nire ikasleen esku jarri dedala adierazten dela, ikono honen bitartez, eta bain, beste horri batera joango naiz, eta beste horri batera jun orduko, kasu honetan YouTubeko bideo bat geneukan, eta nire ikasleari ere, noski, YouTubeko bideoa agertuko zaio. Baina ze berezitasunarekin, nik noski, hemen, erreproduzitu dezaket bideo hori, eta audioaren zatira iristen denean, entzungo dugu, nire ikasleak ez. Hau, nik panelean jarri dut, gela osoarentzako, gelditu egingo dut, eta nire ikasleak nahi izan ezkero, bere aldetikan gauza bera egin dezake. Bai, hau da, bakoitzak bere aldetikan lan egiteko aukera eskaintzen dit. Gogoratu baita ere, txoin, audioa entzuten denean, gelditu egingo dut, gogoratu, Lumion YouTubeko bideoak erreproduzitzeko garaian, ez publizitaterik, ez ondorengo bideoen proposamenik, ez beste erabiltzaileen iruzkinik eta komentariorik guzti hori ez degula ikusiko, baizik eta nolabait askoz ere garbiago edukiko ditugula YouTubeko bideoak hemen. Beste horri batera joango naiz eta gogoratu, jolasetan oinarritutako jarduerak ere bageneukan, jokuen bitartez ikasteko tresnak, alegia, eta hemen ere, berriro ere berdin. Nik nire ikasgaian horri hori aukeratu dudan momentutikan, horri hori nire ikasleen esku dago eta bertako jarduera martxan jarri dezakete beraiek nahi duten modura. Oraintxe kargatuko da, eta hemen, gogoratze baldin bazate, bikoteka egin behar genuen, orduan ite baldin badet, hori ere martxan jarriko du eta nahi bezala nire ikasleak erabili ahal izango du. Beste batetara joango gea, kasu honetan ideia jasa bat egiteko aukera eskaintzen zigun jarduera bat zan, hasiera baten gai bakarrarekin, hau da, hemen jasoko ditut nire ikasleek, ikusten duzute ikasleak ere honezkero badaukala bere mezua jartzeko aukera, nik hemen kaixo besterik ez dut idatziko, baina bidaltzen detanean, hemen badaukagu nire ikasleak bidalitako mezua. Nik antolatu dezaket, ikasle ezberdinek mezu ezberdina bidaliko dituzte, eta guzti hori nahi bezala antolatuko dut, nahi ditudanak ezabatu, dugu hemen ezabatzeko aukera, hau da, aukera guztiak oso garbi eta oso erabilgarri. Horrelako jarduera batzuetan, hemen ezkerraldean, badauzkagu aukera batzuk, adibidez, izarraren ikonoari ematen baldin badiot, badauzkalu olako gailu edo extra batzuk nolabait esateko, hemen nire ustez erabilgarriena kronometroarena da, ni jarri dezaket hemen kronometro bat, eta hemen gainea aukerei eman da, esan, haizu, 3 minutu utziko dizkitzuet zuen proposamenak egiteko, eta martxan jarrizkero, hor, martxan edukiko dute biztan baita ordularia ere, eta bukaeran alarma batek joko luke. Gelditu egingo dut, baina horrelako aukerak ere badauzkagula ikus dezazuen. Beste batera pasako gera, hurrengoa oso antzekoa, baina gogoratzen baldin bazate, kasu honetan, nik ideia jasa hori egiteko, edo erantzun horiek jasotzeko 3 kategoria zehaztu nituen. Bai, zeintzuk dira zure kantu gustokoenak, zure talde gustokoenak edo zure abeslari gustokoena. Bai, aurreko jardueraren oso estilokoa, nik jarri dezaket hemen, haizu, zein dan nire abeslari gustokoena, eta jarriko dut Izaro dela, eta bidaltze baldin badet, hemen abeslarien kategorian automatikoki Izaro agertu da, eta talde bezala, jarri dezaket nire talde gustokoena Zetak dela, eta bidaltzerakoan hortxe daukat. Ikasleren bat nahazte baldin bada,
egin dezaket horrelako zerbait eta bere erantzuna kategoria aldatu eta lehen bezala ere, beste aukera batzuk ere baditugu, berriz ere abiatzekoa, edo nahi dezuena. Bai, falseatzen aukera asko daude, baino erraz aterako dituzue. Bai, baina pixka bat jakin dezazuen, oro har aukera bakoitzak zer nola lan egiteko aukera ematen digun. Horri honetan jarri genuen test moduko jarduera bat, testa abiatzen detenean, nire ikaslei ere agertuko zaie, noski, eta beraiek ere erantzun, galderaz galdera batetik bestera pasako dira, eta azkeneko galderara, test honek proba moduan ari ginenez galdera bakarra dauka, baina galderak bidali, eta honezkero egintzat azalduko zaio, eta nire ikasleek den guzti hori egina daukatela, aurrerako ikusiko dugu nola konsultatu ditzaket nik nire ikasleen emaitzak eta erantzunak eta lortu dituzten puntuaketak, baina jarraituko dugu eta pare bat besterik ez zaizkigu geratzen. Lehen aipatu bezala, gogoratu zaitezte bideo baten ikusi genuela Desmos aplikazioaren bitartez matematikako funtzioak eta haien adierazpen grafikoa nola ikusi eta landu genezaken. Betikoan gaude, nik hasi eta bertan erakusteko jarduera hau edo eduki hau erakusteko daukat, baina baita nire ikasleek ere. Nire ikasleak bere aldetikan ikusiko dute nik honezkero sortuta daukadana, bai, baina baita beraiek ere, nahi izan ezkero, sortu dezakete eduki berri bat, zerbait oso simple egingo dut, eta honek editore bat dauka, eta besterik gabe jartzen baldin badiot isa berdin i dela, emagun, isa berdin i hortarako aurkitu ibarko den lehenengo, baina hemen daukat ikusten dezue, nire ikasleek ere aukera horiek badauzkate. Eta bukatzeko, ikusi, nola ni horriz pasa bezain pronto, nire ikaslei ere jarduera eta edukia aldatze zaie, eta baita ere gogoratu zaitezte FET aplikazioaren bitartez simulagailuak egiten genituela, txantiloi mordoa daukagula simulazio mota ezberdinak adirazteko, nik aukeratu nuena balantzarena da, eta balantzaren barruan, beraiek ere aukeratuko dute zein den beraiek lan egiteko aukeratuko duten modua, eta balantzaren bi aldetan pisuak jarrita, martxan jarri eta balantzaren portaera zein izango dan, eta horrela dena. Berriro diotsuet eta zati honekin aldatzeko. Nik nire ikasgaian aukeratzen detan horria, hori da nire ikasleek eskura eukiko dutena. Bai? Orduan, oraintxe gailua, ikaslearen gailua utziko dut, eta beste aukera bat ikusiko dugu. Ze berriro ere partekatzearen ikonoari ematen baldin badiot, ikus ezazue nola daukadan irakasleak erritmoa markatzeko aukera, hau da, oraintxe arte erabili dugun aukera, esan bezala da, nik nire ikasgaian, nik nire gailuan aukeratutako horria izango da hori bakarrik nire ikasleen esku egongo dana. Baina beste aukera hau, hartzen baldin badet, ikaslearena, kasu honetan nire ikasleek eukiko dute nire ikasgaiak dauzkan horri guztietan nahi bezala, nahi erara mugitzeko aukera. Hau da, beraiek nahi duten horria, beraiek nahi duten jarduera aukeratuko dute, eta bakoitza bere aldetikan, nahi aina ikasle baldin badauzkat, bakoitza bere aldetikan, bere moduan lan egiteko aukera eukiko dute. Gero nik ikasleak hemen ikusten dezute, zein ikasle dauden konektatuta ikus dezakedala, eta hemen behian edizioari emanda, hautatu dezaket ikasle bat, eta ikasle hori kendu. Hau da, nolabaite nire ikasgai honetatik bota dezaket ikasle bat. Kasu honetan ez dut egingo, baina aukera hori eskura daukagula. Eta bukatzeko, zein izaten da gero beste kontua. Nik, behin, 3 marra hauei eman da, klasea amaitzen detanean, klasea amaitu, eta klasea amaitzen detanean nire liburutegira bueltatzen naiz, eta nire ikasleek noski ez dute inungo edukirik eskura.
nik beraien esku oraintxe ez dut ezer jarri. Eta beraz, nonabaitxe, nire ikaslea hementxe dago zai, nik beraien esku zerbait jarri edo zerbait partekatzeko zai. Kontua zein izaten da horrelako kasuetan? Nik behin bukatu detanean, nire ikasgai honetan, edukiko ditut, berriz ere martxan jarri dezaket, baino edukiko ditut, barkatu, ez nun hau egin nahi, baino hemen edukiko ditut nire ikasleek egin dutenaren emaitza. Hau da, nik hemen ematen baldin badiot, oraintxe bertan, ez nago konektatuta, baina nik hemen ikus dezaket nire ikasleek zer egin duten. Bai, eta testaren zehara juten baldin manaiz, jarduerara juten baldin manaiz, beraien erantzunak ikusiko ditut, eta beraien emaitzak ikusiko ditut. Eta ideia jasaren jarduerara juten baldin manaiz, beraiek egindako proposamen eta erantzunak ere ikusiko ditut. Hori oso ondo dago, noski, behin jarduerak bukatuta eta behin partekatzea bukatuta, nik nire ikasleek zer egin duten errepasatu nahi baldin badet. Baina gero horrek arazo bat dakar, eta da, nik bihar berriz ere beste jarduera bat, edo hauetako jarduera bat martxan jarri nahi baldin badet utxetikan, hau da, aurretikan zeuden erregistro, erantzun, emaitza eta puntuak eta guztiak ezabatu nahi baldin baditut, nola egiten dugu. Eta honetan ere, askotan nahaztu egiten gera. Junber dugu, 3 puntu hauen bitartez, gure klasea edo gure ikasgaia editatzera. Eta ikusten duzue, adibidez, hemen, horri honetan dagoen jarduera honetan, agertzen dela, honezkero ja, banatuta daukadala. Zer egin barko nuke? Jarduera hau editatu. Hemen goitikan editatu, eta segituan azalduko zait, mezu bat esanez, aizu kontutan hartu, jarduera hau editatzen baldin badezu, aurretikan dauden erregistro guztiak ezabatu egingo dituzula eta utxetik hasiko zarela. Hori da, oraintxe bertan nahi detana, eta beraz, editatu nahi detala jarriko dut, eta besterik gabe ikusten dezuet ja, ikonoa juntzaiola, eta hemen ez dago inungo erregistrorik. Hemen oraintxe nik ezin dezaket jakin aurreko baten hausebea nire ikasleekin partekatu nuenean, zer egin zuten, zer adierazpen edo zein erantzun edo zer egin zuten ezin izango dut ikusi. Eta horrela egin beharko nuke aurretikan jarri deten guztiekin. Bai, editatzen baldin badet, esango dit, aizu, aurrekoen erantzunak ezingo dituzu ikusi. Berdin du, aurrera jo, editatu jarduera, eta besterik gabe, gehienetan inungo aldaketarik egiten ez degula, jarraitu egiten dut, amaitu egiten dut, eta aurreko erregistroak galdu egin dira. Eta denetan berdin, bai, galderekin, beste horren beste, testarekin, beste horren beste. Bai, editatu, mezuan aurrera egin, jarraitu, amaitu, eta honezkero ja ez da inungo erregistrorik geratzen. Bai, beraz, bukatzeko eta laburbiltzeko. Alde batetik, jakin berdegu, hau egin dezakegula zuzenean, baita Smartboard MISA panel interaktiboetatik inungo gailurik konektatuta eduki gabe. Bai, normalean gailuetatik egiten dugu, baina aukera hori badaukagula. Bigarren, gure ikasleekin partekatzeko hellosmart.com helbidera joan behar dutela beraiek, beren interneteko nabigatzailea erabilita, eta gure ikasgaiaren kodea jarrita. Hirugarren, bi aukera dauzkagula gure eduki hau gure ikasleen esku jartzeko. Alde batetik, eta hemen editatzen amaituko dela jarriko dut, irakasleak agintzen duenean edo irakasleak zehazten duenean erritmoa, eta kasu horretan bakarrik irakasleak aukeratu duen edo daukan horria ikusi ahal izango dute ikasleek, edo bestela, ikaslei askatasuna eman, beraiek nahi bezala, ikasgai guztian zehar, horri guztietan nahi bezala mugitzeko aukera. Eta azkenik, behin partekatzea bukatuta, erregistroak eta erantzunak eta beraien jarduera ez dela ezabatzen, gero guk errepasatu eta ikus ahal izateko, baina guzti hori ezabatu nahi baldin badegu, denak berriro ere editatu behar ditugula eta editatzerakoan berriz ere utxetikan hasten garela.